Udala da beste agente bat, eta foru aldundiak batera, ezta? Baina agente printzipala izin beharko da gestora, Usansoloko gestora. Foru aldundiak harremana oso ona deku, argi eta garbi ikusi da zelan ze jarrera horiek bai dekuz guregaz, eta udalaldetik berdin, ezta? Azkenengo 4 urtetan edo azkenengo 5 urtetan ikusi da, zelan ze jarrera eukin dugu udala Usansoloren prozesuagaz, eta alantzik espero dugu jarraitzea, ez da nik udala nagusi negotzen modukoa, eta espero dugu alantzik jarraitzea eta udalatik laguntza guzti eukitea. Eta besterik ez da izango edo ez da egongo. Guk legealdi hau amaitu arte ean egon beharko gara. Guk ezin dugu ontxe itxi Galdakoko udala, hori legal alditik dator, orduen alantzi, bai, guk jarraitu beharko dugu, hau 3 urte, eta espero dugu azkenengo 4 urtea izango da, izango da Usansolon Galdakoko udalan egotea. Bai, hau azkenengo izango da, bai.